Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, gaur efemeride bakarra daukagu. Izan ere gaur ekainak 8 ozeanoen mundu eguna da. Ekainaren 8an ozeanoen munduko eguna ospatzen dugu, Nazio Batuen Erakundeak ezarritako data bat delako. Ozeanoek espezie guztientzat duten garrantzia aitortzeko helburuarekin ospatzen dugu. Ozeanoak planetaren birika nagusia direlako, planetaren oxigenoaren zati handi bat sortzearen arduradunak direlako, eta lurreko biodibertsitatearen zatirik handiena hartzen dutelako. Talkonetan eta odoletan blai daudan nire eskuak, aurpegirara maten ditut negarra izildu nahian, nire minakito nahi. Hala ere, hori guztia izan arren, inoiz baino laguntza handiagoa behar dute. Bai, itsasarrain espezie handien 80% murriztuta dago eta koralezko arrezifen 40% suntsituta. Horrela, ozeanotik berriro jar daitekena baino gehiago hartzen ari gara. Ozeanoa eta ozeanoari eusten dion guztia babesteko oreka berri bat sortu behar dugu. Ozeanoaren benetako ulermenean eta gizakeriak arekin duen harremanean errotua. Ozeanoarekin lotura bat eraiki behar dugu, inklusiboa, berritzailea eta iraganeko irakaspenetan oinarritua. Asko ematen digutelako ozeanoek, zentzu guztietan. Beteta dago, kresala ez da gazia, ez da itxasten, kalatxoririk ez da, kalak bakarrik zure Espainian itxasoan, zure Espainian itxasoan. Duela hilabete batzuk, Steve Famous aktivista ekologistak botella bat aurkitu zuen Papua Ginea Berriko hondartza batean, panasa esan. Botillan gutun bat zegoen, 2019ko urtarrilaren 8an idatzia zegoen. Niki Niek familiarekin zioan nerabe estatu batuar batek idatzi zuen eta botila itsasora bota zuen Vanuatu eta Marshall uharteen artean nabigatzen ari zela. Hau da, aurkitu zuten lekutik 2500 kilometrotara. Steve Famosek bere ingurukoen laguntzarekin Niki Nie topatu zuen eta Zoom bidez ezagutu zuten elkar. Ziur sekulako ilusioa sentitu zutela biek. Zenbat mezu, olerki edo abesti egongo dira ozeanoetan galduta. Itxasotik gutunak datoz. Itxasoaren bestaldean begirada galduek esnatu naute. Beraz, mezu horien guztien omenez, hori izango da gaurko sarreraren gaia. Ozeanoak eta itsasoak aipatzen dituzten abestiak. Ozeanoek asko eskaini die kulturari. Nik uste dut hizkuntza guztietan idatzi direla ozeanoari buruzko abestiak. Ziur. Bai, La Maravillosa Orquesta del Alcohol edo La Moda taldeak, Ozeano izeneko abesti bat salbabida diskoan atera zuen, itxaropena hitz egiten du, aurrera jarraitzeaz, baina baita erruaz edo kontraesanaz ere. Baina sekreto bat kontatuko dugu, agian batzuek ezakizuena. Abestiaren izena, Ozeano, John Butlerren abesti baten omenez aukeratu zuten.
Baina Jon Butlerrena ez da ozeanoari buruzko ingelesezko abesti bakarra, inolaz ere ez. Adibidez, oso famatu eginda azkeneko urteetan Billie Eilishen artista gazteak egindako Ocean Eyes abestia. Bertan ozeanoen inmentsitatea bere maitalearen begiekin alderatzen du. Zinen ederra. Oi. Eta Alicia Keys abeslariak 2019ko udaran bideo bat igotzuen YouTubera Billie Eilishen abesti horren bertsio bat egiten. Eilish sekulako ilusioa egin zion, hainbeste urte musikaren munduan daramatzan artista bat bere abestia kantatzen entzuteak. Eta azkenean, telebista saio batean, elkartu egin zituzten eta elkarrekin abestu zuten. Can't stop staring at those ocean eyes, burning cities and napalm skies. Herrialde katalanetatik ere iritsi zaizkigu batzuk, Gogoan dut duela urte batzuk bideo bat oso virala egin zela, bertan Claire Friesen dantzari kanadiarra agertzen zen, urpean dantzan, plastiko zatien artean. Eta atzetik Maria Rodes eta Joan Dausaren ahotsa. Gaztelerazko eta katalanezko bertsio egin zuten, baina guk azken hau askoz gehiago maite dugu. Abesti honen izena, una altra manera de viure edo bizitzeko beste modu bat. I ara jo, que he vist néixer al món, que amb tu ho he tingut tot. Ara jo, que abraço tantes veus, que el meu batec és teu. Sento terror. Zederra den. Frantsesez ere asko, baina niri abesbatzako mutilak pelikula etorri zaigo gogora. Bertan, Frantziako gazteen heziketako zentro batean, musika irakasle batek gaztetxoak abesten jartzen ditu. Ze gogorra eta ze polita den film hori. Bai, eta abesbatza batean oinarrituta dagoenez abesti asko entzun ditzakegu. Baina batek kagez zuglozean izena du, hau da, lastan bat ozeanoan, hori ere ze polita, Eta euskeraz, 100 abesti itxaso eta ozeanoei eskainiak. Kentzazpiren itxasoa gara. Benito Lertxundiren itxasoari begira. Nera taldearen itxasoari begira. Xabi Arleteren itxasoak urak handi dire. Mikel Urdangarinen itxasoa eurian. Edo Latz Salvadorren mareak. Ze ona. Ezkutatuta barnean, poesia gordinak zaratotzanak, dardarak doinuak ean irbana, bakardadeak eta babesareak, horek ematen didana eztean, leku ezberdinetara, narama, bizkarrean gordetan nire zama, eta bihotzean gogoratzeko unea. Me quedo en la arena mirando las olas que pasan, su espuma me abraza, debajo del mar siempre estuvo mi casa, aunque a veces me abraza la fuerza con que el oleaje me agita las alas, el hambre y las balas, el miedo y el ansia, el verbo que late escondido pintando. Haze playlista osatu duguna. Baina oraindik ez dugu aipatu saioan, zeren inguruan hitz egingo dugun? Fantasiaz. Aitor Merino Unzueta elkarrizketatuko dugu. Malagoko zinemaldian aurkeztu berri du Fantasia dokumentala. Eta sekretutxo bat kontatuko dizuegu. Guk ikusteko aukera izan dugu. Egia da.
Eta Juan Ignacio Artxuagak herria kontzeptua azalduko digu, eta nola ez ziur, zalantzarik gabe, mitologia aipatuko duela. Eta humoreari ere helduko diogu, humore mota desberdinak daude, eta batzuk aztertuko ditugu. Txisteak prestatu dituzue, Sus txisteak maite dutak, baina zenbat etxeko lan. Bai, hala ere etxeko lanekin gu beti disfrutatzeko gogoz. Naski. Ekainak 8 ditu, asteartea da, eta hau, bigarren kafea da. Zuekin, Ibai Ertzeko Lamia, Amaia Resende Egiluz. Kaixo, kaixo! Ez dakit Ibai Ertzeko Lamia den, baina ziur putzuetan ibiltzea gustatzen zaiola. Maitena Salinas Beiztegi. Horixe naiz ni arratsaldeon Euskal Herria. Eta ni hemenago, ea nork montatzen digun igeriliku bat laborategian. Goiuri ez izan, arandian hauze. Oroitzapenez guztia ohartu atzara noiz bai denborarik ez dugula euritan tekiloratu naiz uda berri kolore berrauen artean. Aipatu dugu, itsasoari begira dela itsasoari buruzko euskal abestietako bat, eta nera taldearen itsasoari begira entzuten ari gara, gure elkarrizketa akustikoetan izan ziren, eta bihar beste elkarrizketa akustiko bat daukagu asteazkenero bezala. Baina oraindik ez dut erabaki ea kontatuko dizuedan zein datorren ala ez. Ikusiko dugu. Gaixua. Bi ordu hauetan ondo portatzen baldin bazarete Gaixua. esango dizu. Bestela nik esango dizuela. Askatasunaren Eta maite dutak prestatu dituzu, Bai. Epa! Wow! Bakarrik falta zaigu Nuen esatea, espero. Biz dondon bat botatzea, eta 3 esne marka olako bat. Botatzea horre. Orduan nor hasiko da? Ni azkenekoa. Broma, ni. Aurrekoan berdin egin zenion, Amaia eta bera. Beti berdin. Ez. Zu hasiko zea. Vale. Venga, ba. Ba, nik maite dut, barne bake izugarria ematen didan zerbait. Dela, hartutako erabakiekin barkamenak egitea edo lasai geratzea. Azalduko dut lasai goiuri ez jarri hartegi hori. Bai, ze kontzeptuala sakon eta Bai, abstraktua. nola? Bai, bueno, ez da, bai, sakona eta abstraktua. Hau da, zuk, eztabaidak, erabakiak hartzen dituzunean,
batzutan dia pentsatutakoak eta hausnarketa baten ondorioz atera den emaitza, ez? Da erabaki hori. Beste batzutan hartzen duzu erabakia egoera edo ez dakit zure inguruan gertatzen nahi dien gauza batzuen arabera. Eta ez duzu hausnartu. Eta esaten duzu, bale, hau. Eta gero, esaten duzu, ai ama, zer egin dut, edo nola esan dut, edo nola erabaki dut hau. Eta gero, hausnartzen duzu, denborarekin pentsatzen duzu, eta naiz eta ez gehiegi gustatu, edo pila bat gustatu, edo hausnartu duzu, pakean zaude, eta onartzen duzu. Eta hori niretzako da, barne bake bat, ezin da ordaindu hori. Eta duela gutxi hartu dut gertatu zait horrelako bat, eta ja pakean nago. Nik nire gaurko maite duta ezagutzen ez dudan Irene izeneko neska bati eskaini nahi diot. Ikusi dut gaur goizean txio bat. Ireneren aitak jarri du. Ireneren aita ere ez dut ezagutzen. Ara? Baina zen Ireneren logelako argazki bat. Arropa lurrean botata, armairuko ateak zabalik. Ikusi dut. Dena lurrean, zapatak alde batea eta bestea, jertxea botata, berokia, baita argazkiko iskin batean. Bueno, edozein neraberen gela. Edozein neraberen gela. Eta txioak zioen, hau da nere alaba Ireneren gela, goiza pasaduelako bere DNI-aren bila, nanaren bila, gaur zuelako unibertsitatera sartzeko azterketa, selektibidadea, eta ez zuen nana aurkitzen, eta horrela utzi dugela, eta korrika alde egin du azterketa egitera, pentsatuz, ezin zuela azterketa egin, eta ez diotela utziko, eta gero jendea geratu da, ai ama, baina guk jakin nahi dugu zer gertatu den. Eta orduan, Ireneren aita kontatu du, aurkitu duela, nana, bere emazteak eta beak aurkitu dutela, nanak egoten diren lekuan, noski, Leioan, Leioko alfeizarrean. Claro. Hor, nola ez du hor behiratu? Noski, nola ez du hor behiratu, hor aurkitu omen dute, eta korrika ez, autoan, emaztea Ireneren ama jun omen da korrika nanarekin unibertsitatera aurkitzen zuen bere alaba, eta ea ematen zion nana eta ea zemuz. Eta gero, ikusi dut, Irene honek jarri dula bere bizitzako azterketa hoberenak egin ditula. Beraz, nik historiak graziasko egin ditzen, ni horrelakoa naiz. Nik behin joan itzen ingelesezko azterketa hauetako bat egitera, iaia denei gabe enulako topatzen eta zapata baten barruan zegoen. Baina. Nola iritsi izan? Ez dakigu. Hori beste egun bateko, eta orduan, Irene izeneko neska honekin oso identifikatuta sentitu naiz, eta berarentzat nire maite duta, eta zorteon azterketetako kalifikazioekin. Eta zure maitena duta? Nere maitena duta gaurkoa. Bi batean sartuko ditut. Alde batetik fantasia gustatzen zait. Txikiak garenean batez ere muturreko egoeretatik ere salbu mantentzeko balio digu, askotan, fantasiak, eta gero, heltzen goatzen inean ere, fantasia ere egi bihurtu dezakegu, ez? Nahi edo almen hori behintzat garatu dezakegu. Eta guzti hori beti ere, famili batetik zatozelako, babes bat eukitzen duzulako, edo agian ez duzulako edukitzen, baina horrek ere bestera batea, ez? Sortzera eta izatera eramaten zaitu. Baina erroak izan baditugu, edo zein direla. Beraz, batzu ikusi nuen fantasia dokumentala, Aitor Merino Unzuetaren fantasia dokumentala, eta hainbeste gauza unkitu ninduten, hainbeste bere sakuntasun eder horretan, maite dut, fantasia dokumentala maite dut.
Ze ona. Bai. Hauek izan dira gure maite dutak, eta... Ui, Zer? pinganillotik... Ui, Bai, pinganillo zarra daukuzu jarrita hortxe. pinganillotik, Aitor Merino, gurera sartzeko prest dagoela? Bai. Ez dakit, ikusiko dugu. Bere Agian bai, olatuak. agian ez. Nabar. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. There is a house built out of stone, wooden floors, walls and window sills, tables and chairs warmed by all of the dust. Pertsona bat irudikatzean marrazketan, pinturan, eskulturan edo argazkigintzan, edo eta norbaiten edo zerbaiten deskribapen zehatza egitea litzateke erretratua. Baina nola deitzen zaio erretratu hori egiteko bere hitzak, bere mugimenduak, bere isiltasunak, bere sentipenak, bere oroitzapenak erabiltzen dituzunean. Gure denean, gure arbasoen bizitzen itzala daramagu. Gure begietan, euren esperantza. Eta gure eskuen forman, beraien beharrak eta gogoak. Izan direna eta izan zitezkeena gurea denarekin nastu eta berresteko. Akaso horrela, eurek bizitza batean lortu ez zutena datozenetan eskuratu dezakete eta dezakegu. Familiak bere adostasunak eta desadostasunak ditu, gizaki ez osatutako multzoa, taldea eta proiektua delako. Baina badago odolean, kasu batzuetan eta sinismenetan besteetan, elkarrekin lotuta mantentzera eramaten gaituena. Hitzegin gabeko leialtasunak dira. Sekula asebeteko ez diren maitasuna emateko nahiak, elkarrekin hazi eta ezitzeko gaitasuna. Ez dago hiztegi nahikoa, honen esanahia bere osotasunean adierazteko. Gurasoak izanaren poderioz ikasten dute, ez baitago eskolarik horrelako maitasun eta ardura kudeatzen erakusten digunik. Seme-alabek aldiz, haunditzen doazen heinean desikasteari eusten diote euren askatasunaren bila. Dena da zilegi, biziraupenetik bizitzera pasatzeko ahaleginean. Memoriaren seme-alabak gara, eta hanzkortasunarenak ere naiz eta batzuetan hau ere aztu. Aitor Merino Unzueta zinemagile eta aktoreak guzti honi aurpegia jarri dio estrenatu berri duen fantasia dokumentalean. Bere aita eta amarena zehatzak izateko. Adorea erakutsi du beste behin ere, bizitzaren krudeltasunaren edertasuna partekatzeko. Ez dago zirrikiturik benetakoa ez denari paso emateko. Ikusten dena da eta gogoratzen dena izango da. Beraz, nola deitzen zaio erretratu hori egiteko pertsona baten hitzak, mugimenduak, isiltasunak, sentipenak eta oroitzapenak erabiltzen dituzunean? Fantasia. Arratsaldeon, Aitor Merino Unzueta.
Arratsaldeon. Arratsaldeon. Salinas, Goiuri, Amaia, kaixo. Kaixo. Ze poza zu gurean izatea. Ai, oso pozik baita ere, baina unkituta utzi nauzu, Sarrera horrekin, unkituta benetan. Zupolita. Bueno, zugan inspiratuta eta zugun egindako lanean inspiratuta dago azkenean fantasia dokumentalak hori guztia adierazten duelako eta gehiago. Ezta? Nondik sortzen da edo nun hasten da fantasiaren lehen hazia? Fantasiaren lehen hazia hasi zen duela 6 urte. Justu orain, duela 6 urte gurasoek prestatu zuten bidaiatxo bat, kruzero batean, fantasia izenezko kruzero batean. Orduan, Amaia denbora horretan, garai horretan Ekuadorren bizi zen, eta Ekuadorritik etorri zen, ni Madriletik hurbildu nintzen Bartzelonara, eta han hasi ginen bidaia egiten. Eta, bueno, itxasontziaren izena jakin bezain laster, Amaiak esan zidan, Aitor, eramatzazu kamera, bihurrik eritxo bat egingo dugu. Ez diegu gurasoei ez ere esango, baina grabatuko dugu zehoza. Eta hasiera batean, pentsatu genuen esperimentu bat, izango zela, esperimentu zinematografiko bat, eta hasi ginen batez ere itxasontziaren gauza horterak eta koloretsuak grabatzen, ezta? Lehen da biziko momentuan itxasontzia zen gure harreta erakartzen zuena, baina oso garaiz kamera gurasoengan mugitzen hasi nintzen. Eta beti gurasoengan. Eta berriro gurasoengan. Eta bapatean ezakin zen momentua, baina oso kontziente izan nintzen agian izan zitekela gure azken bidaia elkarrekin. Gero ez da horrela izan, zorionez, eta ukitzen dute egurra. Baina, zarrak dira eta momentua oso berezia izango zela berehala konturatu ginen. Gero Amaia bueltatu zen Ekuadorrera, ni bueltatu nintzen Madrilera, eta hurrengo udaberrietan, eguberrietan, pentsatu nuen, fantasia izango balitz leku eder hori non beti egon nahi duzu edo egon naizea eta denbora geldituta. Pentsatu nuen, fantasia, zerk ematen dio zentzua fantasiari? Errealitatea, ezta? Orduan, joan nintzen gurasoen etxera, kameratxo batekin, eta hasi nintzen grabatzen beraiek etzekiten ezer, ez denien ezer kontatu. Eta horrela hasi ginen. Gero, Ainhoa Andrakerekin hitz egin genuen, Ainhoa Andraka Dousa Produkzioneseko ekoizlea da, eta elkarrekin egin genuen Asier eta biok, 3, Amaia, Ainhoa eta 3, eta bera izen ekoizlea, eta harreman oso ona dakagu, eta propositu genion pelikula bat egitea, eta berehala esan zuen, baietz. Eta, horrela. Ausarta zarete, arreba ere, Amaia Merino unzueta hemen izan genuen, non dago Mikel ere aurkeztuz, eta zuen lana, nortasun bat adierazten du, familiko nortasun bat ere izan daitekena, ez? Ze fantasia ikusten dugunean, ni gauza asko ulertzen hasi nintzen. Ezakit ulertu, bai, zuek ezagututa, gurasoak baita nolakoak diren, ez? Pentsatzen dut, ideia bat izango zenuela gurasoen inguruan fantasia egin baino lehenago, akaso, eta agian denbora gehiago begiraiei begiratuz eta grabatuz pasaduzunez, ze gauza berri, azaldu dira zure begietara, beraien inguruan? Baina hori ez da berria, naiz eta gero eta handiagoa izan eskerroneko sentimendu oso sakona. Ezin dut ez da horretaz hitz egin ere, ezin dut hitz egin unkitu gabe. Noski, agian norbaitek pentsa dezake, baina
ez du pelikulan erakutsiko gauza itxusiak edo, eta bai, erakusten dira, baina hain handia da sentimendu hori eta gainera nik ez ditute gurasoekiko nola esan cuentas pendientes dena erlazio oso polita dakagu, izan ditugu arazo pila noski, eta ni nerabean nintzenean ez da kontatu ere, baina gaur egun oso harreman polita dugu lauron artean, eta nolabait hori erakusteko beharra sentitzen nuen, maitasuna nolabait erakusteko beharra, eta baita zahartzaroa ere, orain ikusten ari da, irudi bat non aitak hartzen ditu milaka pastilla, ze bere osasuna ez da oso ona, ez da batere ona. Eta, bueno, hori erakusteko beharra sentitzen nuen, bai. Egia da zartzaroa, eta hemen askotan aipatu dugun moduan hemen bigarren kafean, ez dakit, zerbait deserosoa bezala, tratatu hoi da, gure gizartean, produktibitate horretatik jeisten direnean pertsonak, baztertuak izaten dira, eta beraiek duten jakituria, beraiek duten maitasuna amaigabea ere, iskinan uzten dugu, ezta? Eta zuk hartu duzu guzti hori, eta plazaren erdian jarri duzu, eta horren inguruan baita hitz egiteko, sentitzeko, aukera ematen diguzu. Nola ikusi dute zure gurasoek guzti hau, ze hasiera batean ez zekiten ezer, baina ze momentutan iristen da Aitor, eta esaten die ama aita, kontxinaki, jakintza zuela, zuen inguruko dokumental bat egiten ari garela? Urte bat pasa zen uste dut edo gehiago, ikusmea berriak Tabakalera eta Zinemaldiko programa sartu behar ginen, eta oso polita izan zen baita ere, eta oso importantea, baina momentu horretan klaro, esan behar genien, zeren publikoa izango zen, pelikula bat egiten ari ginela. Hombre, ezen bihurrikeri bat zen, ezen, ez dakit nola esan, trikinuela bat, edo beraiei hori jakin ez ezaten, ez? Baina, jakin zutenean geratu ziren pixka bat horrela, baina, ostras, baina nola, pelikula. Zer nolako momentuak grabatuak neuzkan. Egoen denetarik. Eta pixka bat urduri jarri ziren, baina, gero, esan zidaten konfidantza osoa dugu zugan, eta egingo duzu sentitzen duzuna eta nahi duzuna. Eta gero, aurreko asteburuan Malagan presentatu genuen, aurkeztu genuen pelikula, estreinatu zen Malagako festivalan, eta ikusi zuten, lehenago ikusi zuten bertsioa, ez zegoen bukatuta oraindik, eta oso polita izan da, oso polita. Azkenean opari bat ere bada, edo errekonozimendu bat hor badago aintzat espen bat, zu, esame bezala beraiekiko. Bai, egia esan guzti hori hor dagoela, eta opari bat da dudarik ez. Baina, karo, aldi berean pentsatu bat duzu, pelikula bat ez dela zure familiarako edo zure kontsumorako egiten, orduan. Pentsatu behar duzu baita ere, publiko batengan hurbildu nahi zarela istorio batekin, eta publikoari interesatzen zaion zerrekin, bestela horretarako badugu guk grabatzen ditugun irudiak eta besterik ez. Eta, horregatik lanaren prozesua baitare oso importantea da, ero pelikula bat sortu ahal izateko. Bai, ze horren inguruan hitz egin nahi genuen ere, markatu. Eta da, gauza da la grabatzea, materiala eukitzea, material askorekin egitea, baino hori dokumental bat bihurtu, hau da, pelikula bat egin, filme bat atera hortik, hori beste kontu bada, eta horretarako ere talde handi badago atzean, eta begi asko daude egiten ari zarena baita, ez? Ikusiz, kontrolatuz, eta beraien ekarpenak eginez, ez? Nola izan da guzti hori? Guztiz, nik grabatutako material oso horrekin,
200 ordu eta edo gehiago, bat zegoen hor pila, orduan. Historio bat asmatzeko, lantalde bat sortu genuen, Ainhoa Andraka izan da ekoizlea, montatzailea eta gidoilaria ere bai, Zuri Goikoetxea ere bai, eta nire arreba azken momentuan ere parte hartu zuen. Eta lauron artean egin dugu lan ugari. Ze, karo, adibidez Asier eta Biofilik filmean, zegoen ezoikoa zen gatazka bat, edo momentu bereziak, ez da? Asier kartzelatik ateratzen zen momentu hori, edo hainbat beste momentu batzuk oso baliogarriak eta oso zinematografikoki oso aberatsak, ez da? Bueno, pertsonalki ez da kontatu ere, baina esan nahi dut zinematografikoki, baina, karo, historio honetan batzegoen material asko, baina aita eta ama diskutitzen, aita gosaria prestatzen, ama dantzatzen pasilloan, aita muinarekin pasiatzen. Claro, nola kontatzen duzu pelikula hori, pelikula bat, eta gero baita ere genuen fantasia itxasontzian grabatutako guzti hori, material oso intimoa zena, eta familiako, ezakin nola esan, oporretako material bezala, ezta? Baina guzti horrekin pelikula bat osatzeko eta narratiboki zentzuarekin josteko lauron artean egin dugu lan itzela. Eta batez ere Ainhoa Andrakak egin dugu lan izugarria. Bueno, montatzaile bezala eta, bueno, denetarik. Zinematografikoki ere... Bai? Esan. Oso ederra da ikustea zure aita kaltzontzio txiki horiekin oetik altxatzen ikustea, Hori hori bai duela kalitatea, Zinematografikoa. Gaina gorputzak erakusten dira inungo konplexutasunik gabe, ez? Eta hori askotan ez da ematen adineko jendearekin. Eta zure gurasoak azaltzen dira naturaltasun osoz, ez? Eta hori ere iraultzailea da, gaur egun. Bueno, ez dakit iraultzailea da, baina niretzat polita da erakustea, eta hori partekatzea. Bai, egia da, gorputzak ederrak dira. Amur guztiekin eta lehenago esan duzu zer oso garrantzitsua dena baita ere, zaharren lekua zer egiten dugu zaharrekin. Gaur egun ez da bakarrik gazteriaren goraipen izugarria egiten dugula, baizik eta nik uste dut, argi dago, zaharrak diren pertsonekin arazo bat dugula, zeren betidanik pertsona zaharrak eta gazteak etxe berean egon dira elkarrekin, eta etxe berean sortu eta etxe berean zendu. Eta familia osoa zaintzen batak besteei, baina gaur egun etxeetan eta badugun bizimoduarekin zaharrentzako oso zaila da leku bat edukitzea. Eta hori baita ere pelikulan pixka bat azaltzen da, naiz eta ez izan gako funtsezko gakoa, baina... Bai, baina nabaritzen da, bai, zertzeladak daude beti, eta zure aitak ere bere amaren inguruan hitz egiten duenean, zure amonaren inguruan, ez dugu esango zer dion, ikusi behar delako dokumentala, testu ingurua ulertzeko, baina esaten dituenak ere oso egia dira, oso benetakotasun horretik esaten ditu, eta jende asko kaso ez, bizi duena ere, hitzetan jartzen da, ez? Eta hori ere ariketa interesgarria da dokumental honi begira. Askok ere ikusi eta esango dutelako, ez naiz bakarra, hau, sentitu, pentsatzen dudana, ez? Seguruenik, bai, aitak esaten duena, ez dute hemen kontatuko, baina gainera, gauza oso intimoa da, baina oso argi hitz egiten du, eta bai, oso gogorra da bere hausnarketa horri buruz. Baino oso benetakoa. Eta azkenean hori askotan ere alboratu egiten dugu eta horren inguruan, zaintzen inguruan hitz egin behar dugu hemen askotan, ez? Gogoratzen dugu bezala. Hortaz gain, memoria da akaso
zeharkan denbora guztian presente dagoena, beste protagonistetako bat, ez? Memoria, eta nola irudiak ze garrantzia duten memoria hori mantendu eta belaunaldiz belaunaldi, ez? Partekatzeko. Konta eguzu. Bai, konturatu nintzen baita ere, grabatketak egiten nituen, lau urte zegoen naiz grabatzen, orduan aldi berean Ainoarekin eta Zurirekin eta Maiarekin lan egiten genuen, montaketan, eta gutxinaka konturatzen zea zer kontatu nahi duzun, zeren hasiera batean ez zegoen ideiarik, bakarrik desio bat, almen bat gurasoak grabatzeko, ez? Baina gutxinaka konturatu nintzen erretratu bat egitenaren nintzela, eta zer nolako beharra nuen gure familiaren maitasuna nolabait erakusteko eta kuadro bat bezala usteko, naiz eta gaur egun dena digitala izan, baina pelikula bat egiteak lan horrek daraman esfortzua ez dakit nola esan, baina pixka bat margotzea bezala da, ezta? Eta memoriari buruz, konturatu nintzen baitaren nola zuk esan duzuna sarreran, nola jasotzen dugun zer garen, baita ere gure aurrean izan zirenetik jasotzen dugulako, jakitzen ditugun gauza asko, ezta? Eta konturatu nintzen nola nire gurasoen etxean nola dagoen, uste dut, etxe guztiak bezala, argazkiz beteta, kuadroz beteta, eta milaka argazki hor gordeta, ezta? Eta askotan jartzen naiz argazki horiek begira, eta konturatzen zea zure grina ez dela zurea bakarra, baizik eta denon grina dela denbora nolabait etetea momentu batez argazki bat eginez adibidez, gero iraganean bueltatzeko edo besteekin partekatzeko zu ahaztuta ez ahal ez izateko barkatu, nire euskera ez da oso... Ez zoragarria da. Bai. Horrela, goxo zuen zuten. Hori, orduan, konturatu nintzen adibidez, aitonaren betidanik etxean egon den irudi bat, zer nolako garrantzia zuen niretzako aitaren amaren aita da. Eta nik ez nuen amaren aita ezagutu, ze hil zen ni jaio baino lehen, orduan, betidanik egon da etxean kuadro bat, non bera oinez egiten du eta urruntzen da, ezta? Eta bere bizkarra ikusten dugu. Eta betidanik egon da etxean, eta mugitu gea etxetik etxera beti joan da kuadro hori eta egon da leku berezi batean. Orduan, ni konturatu nintzen nolabait irudi horrek hartu duela nire buruan nola ez ditudan oroitzapen konkreturik, Bai, markatu, bai. Oroitzapen konkreturik, ez dut irudirik, nire aitonari irudirik, beti irudi hori datorkit burura, ezta? Eta gero konturatu nintzen, irudi hori izan zuela, baita ere, ibilbide polit bat. Zeren, aitona egun batean joan zen paseatzera menditik, eta norbaitek atera zuen argazkitxo bat, bera urruntzen ari zelarik, pertsona horrek, nik ez dakit nork izan zen, gero, errebelatu egin zuen argazki hori, gari batean argazkiak oso baliogarriak zirenean. Eta gero, nire amak hartu zuen argazki hori, zeren hon ikusi zuen bere aitaren pertsonalitatea nolabait, zeren beti mendian zegoen, eta pixka bat misteriotsoa zelako oso pertsona berezia. Eta eskatu zuen margotzaile bati kuadro bat egitea irudi horretaz. Eta, karo, ibilbide hori gaur egun hainbeste irudi konsumitzen ditugun garaiarekin konparatuz, irudiaren balioa ikusten duzu zer nolako aldaketa izan duen, ez? Eta meta erretratua da, hau da. Norbaitek argazki bat egiten du. Argazki horretatik
obra arte eder bat egiten da. Hortik hartzen du Aitorrek eta gero dokumental bat egiten du. Hau da, dokumental bat egiten badute, hemen jarraitu dezakegu. Eta zu orain horretaz hitz egiterakoan, beste erretratu bat, zuren inguruko erretratua egiten ari gara. Gero hau agian, beste norbaitek doktora dutza baten, analisia egingo du eta mendik implosionatuko du. Bada zerbait ere, adibidez zuen kasuan bai Amaia eta zure kasuan, egun behintzet seme-alabik ez duzue. Horren inguruan ere, pentsatzen dut zure ikuspuntua baduzula, ez? Eta beharra ere sentitu duzula agian proiektu hau egite aldera. Bai, pelikula hasten da nire arbaso baten esaldi batekin. 1765 esan zuen Juan de Unzuetak, nire amaren aldetik ez dakiz zenbat aldeko arbasoa berreitenoak esan zuen, jarri zuen testamentuan no lego nada por no tener de qué, horrela, literalki. Tatuak egiteko modukoa da. Bai, oso polita iruditzen zait. Bueno, seguruenik euskalduna izango zen, baina, karo, paperetan gaztelaniaz. Bueno, hori beste movida. Hori beste egun bateko kontua da. Bai. Eta, karo, oso kuriosa da, jakiteak, berak utzi zuela esalditxo hori, non esaten du, ez zuela ezer materiala pobrea zelako, baina, karo, nik begiratzen dudanean, gorantz begiratzen dut, eta esaten dut, aizu, Juan, ez zenuen ezer utzi. Materiala, agian gaizki sentituko zinen, baina eskerrik asko. Existitzen naizelako, zu existitu zinelako eta karo, baita ere oso eskertuta setintzen naiz, eta mezu bat bidaliko nioke albanu, ez? Eta nola bai, Amaia eta biok ez du seme-alabik izan. Orduan, agian ni oraindik jakiteke dago, horregatik esan dut, egun. Izan daiteke. Baina, karo, bai, legado bezala, edo oinordetza, bai. Oinordetza bezala, behintzat pelikulatxo bat utziko dut. Gaixatu ezer gutxi izango balitz bezala. Bueno, pelikulatxo bat. Beste batzuk egiten ditugu hola bideo txikiak, gure iPhonearekin edo Androidearekin. Ez behar dokumental bat egiten duta. Bueno, detailetxo bat utziko dira. Eskerra honeko moduan. Hori da gure. Baina gauza da, ez badago inor, maite zaituen inor, zure azpian, bosta sola pelikula bat, bai, baina inork ez bazaitu begiratzen amodioarekin edo afektuarekin zertarako. Orduan, ez da inbesterako. Venga. Aizu, eta ja bukatzen eta izten joateko, musika ere, hor dago, ez? Bai gitarra dala, pianoa, Aitona piano jolea zalako. Bueno, gauza asko daude horrez, eta memoriarekin ere, memoriaren inguruan ere hitz egiten da, ez? Alzheimerra izan zuelako Aitonak ere, eta horri ere, lotuta dago dena. Bai, ze memoria oso ahula, oso zargarria da, eta horregatik irudien garrantzia, edo memorien, ez ahazteko egiten ditugun ahalmenen garrantzia, ze memoria oso ahula da, eta beraz, hasieran esan duzun bezala, askotan ez dakigu, ez gea konsientez ahaztu ditugun gauzetaz, ze ahaztu ditugu. Baina memorian dagoen kajon desastre hori izugarria da, eta askotan begira, baita ere gertatu zaidan beste gauza bat da, amoinaren irudi beste irudi batekin, eta nik konbidatzen zaituzet denei argazki bat hartu, zuen duela urte askotako argazki bat hartu, eta begira ezazue, hartzazue denbora, eta ikusiko duzu zenbat oroitzapenak pizten diren. Suposatzen dut, itxuentzat ere
halako gauzak zeren beraiek ezin dute irudiak ikusi, baina soinuekin edo usaiarekin. Eta nire gertatu zitzaidan baita ere pelikula egiterakoan, hau bai pelikula egiterakoan hartu nuela Amoñaren irudi bat, amarena, nik 6 urte nituen zendu zenean, eta bapatean, geratu nintzen irudia begiratzen eta bere ahotsaz gogoratu nintzen. Ai, zederra. Bai, ahotsa eta baita ere sentitu nuen, naiz eta pertsona hori apur bat ez ezaguna izan, zeren ni oso txikia nintzen, baina noski gogoratzen nuen, baina begiratzen nuenean gogoratzen nuen zer nolako maitasuna sentitzen nuen pertsona horrengan, eta zer nolako maitasuna sentitzen zuen pertsona horrek nigan. Eta hori bakarrik argazki batekin. Ai, unkitzen nahi nahi. Bai. Nik uste gaudela denak pixa korapillo bat intzait. Bai. Horrela delako, eta bizigaren velozidade honetan, nola azten dugun, errez ahazten dugun, ez gure aurretik etorri direnak eta inbeste eman digutenak, eta egun gu ere garena bereiei esker delako, ez da? Agian ez dugu hainbeste gogoratu behar, zeren gure azalean eta gure ahotsean dago, gure ahotsa ere beraiena da. Gure aragian daude. Badakizu ze egin dezakegun korapilloi askatzeko? Zer? Bai, torre galdetu zemuz Malagako jaialdian, eta zemuz ibili den, ez dakit, pixkat jartzeko gu ere opor giroan. Bai. Bueno, eguraldi zoragarria, baina pasa naiz. Egun osoa elkarrizketak ere. Toki itxietan? Gurasoekin primeran pasa dugu, lantaldearekin, Amaiarekin, nire bikota ere torri dare bai. Alegria. Lantaldearekin, alegria bai. Berari eskainia dela dokumentalare bai bestea beste. Bai. Eta primeran pasa dugu, baina oso polita izan da, oso polita. Hain polita, berriro intentsoa jarriko naizela, hain unkigarria izan delako. Baina, bueno, gu oso intensoak izan gara beti. Hemen lau gaude oso intensoak eranak. Eta izan gaitezen, ze beste gauzetarako badago hor, asko. Eta zergaitik ez. Eta zergaitik ez, intensoa gara eta zer. Izteko, nik esan nahi nizuk ez, atzo, dokumentala ikusten, unkitu nintzen, parregin nuen, denetarik sentitu duen, bizirik sentitu nintzen, eta gauza eder asko ere piztu zitzaizkidan. Eta esan zure gurasoak ikusi nituenean, ez nituela bi adineko pertsona ikusi, baizik eta bi gazte zimur batzuekin. Benetan diot, hori bai dala gaztea izatea, eta ez bestelako adierazpenak. Bueno. Benetan bai ez. Zoragarria dira. Bai, badira. Aitor, plazerra beste behin ere. Eskerrik asko irukote. Mila esker, egin diguzun. Ez bakarrik zure familiari, baizik eta guri ere, egin diguzun opari eder honengatik, askori ere lagunduko digulako, hori, denbora gehiago jartzen, argazki horiek berriro ikusten ditugunean. Mila esker. Eskerrik asko. Eta gu bagoaz aurrera baino abesti bat entzungo dugu lehenago. I am sure of longing to be on the open sea, to feel the comfort of the mist upon my cheek. No, I'm not crying. Bagoaz aurrera. Keep calm and bigarren kafea. Jerusalem
Inazio Artxuagak WhatsAppez bidaltzen dizkigu gidoiak. Eta batzuetan gidoi horrekin esnatzen gara, ze Inigok bidaltzen dizkigu, eta begiak iriki orduko, gentillak eta horrelakoak izaten ditugu. Gaur, kontziliazioa dela eta ez dela, beranduxeago iritsi zaigu gidoia, eta iritsi zaigunean ikusi dugu herria. Eta esan dugu, ai ama, jendea aserretzera aldator gaur Juan Ignacio Artxuaga, arratsaldeon. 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 Eta hitz egiten hasteko jarri dugu Mikel Laboaren herria eta hizkuntza. Ondo iritsi zaizu? Bikaina. Perfecto. Pozik zaude. Ba, orduan mikrofonoa zurea da eta nondik hasiko gara? Herriaren definiziotik agian? Bueno, bai, ez da hasiera txarra, esan nahi dute, behin baino gehiagotan komentatu dut, zenbatetan erortzen garan zulo berean, debateetan eta zeatan, gauza bati buruz hitz egiten dugu, eta hitzek esan nahi diferentea dute batentzat eta besteentzat, ez da? Eta zeinen zaila da horrela aurrera egitea. Orduan, hitzak zer esan nahi duen lehenbizi argitzea, eta ulerkidetza bat izatea horretan, eta hortik aurrera, askoz erresagoa da, debatitzea, eta adostasun eta iristea, edo ez. Baina sikiera, gauza berari buruz diardugula jakitea, ez da. Bueno, orduan, herria, ni definituko nuke eredukidetza batean bizidan jende multzoa. Eredukidetza. Eredukidetza esan nahi du maila askotan. Aurrenekoa izango litzateke hizkuntzarena. Komunikaziorako eredukidetza. Danok eredu bera dute komunikatzeko hizkuntza. Beraz, bizkarrezurra, dudarik gabe hizkuntza da, herri batena. Naiz eta zenbait intelektuali entzuten diogun gaur egun beti hizkuntza aparkatzearena eta aurrena goazen hau eta beste egitea eta gero helduko diogu hizkuntzari, ez da, bueno. Herriari eutsi nahi bazaio aurrenekoa eredukidetza horretan da komunikazio eredua eta hizkuntza bera izatea. Baina hortik arago, eredukidetza hori zabaldu leike gehiago edo gutxiago. Eta horren arabera izango da herri horren trinkotasuna edo arintasuna. Zatik ez dago definizio absolutorik. Eredukidetza harremanei dagokienez, edo bizitzako ereduei dagokienez, azkenian mitologiaz ari gara. Nola gustatzen zaigun mitologia. Mitologia bat izatea, mitologia bat konpartitzea, izango litzateke ez da, eredukidetza bat, mitologia eredua da. Mitoa eredua da, beraz eredukidetza bat, ez da. Bueno, gure arteko harremanak nolakoak izango diren, nola ulertzen diren jendearen arteko harremanak, eta hortikan izan leike, egon daiteke demokratikoago edo berdintzaleago dan herri bat, edo justu beste puntan dagoena, eta hor, gradazio bat egon daiteke, ez da. Eta gero, irizkidetza, esan nahi du, izenak berdin jartzen dizkiogula gauzei eta berdin ulertzen dugula gauz bat esaten danean, ez da? Bueno, hori kulturari lotuta dago. Noizbait komentatu izan dugu, kirolekin, fair play, inglesezko fair play, espainolez da, bat eroitzen danean, baloia kanpoa botatzea, masajista sartzeko. Eta Inglaterran da, klub guztiak gutxi gora bera, diru berdina izatea, lehiak eta benetakoa izan dadin, eta ez beti bi erraldoiak dana irabazten eta bestiak atzetik. Bueno, hitzek ere, hor ikustez, badago herri bat inglesa dana eta beste herri bat espainola, ez da. Eta gauza horietan ere ikusten da, hor ez dago irizkidetzarik. Beraz, eredukidetza bat. Eredukidetza, hizkuntzakidetza, irizkidetza, horrek egiten du herria. Eta herria, orduan, izan daiteke, eskala horretan, izan daiteke herri bat, benetan herri bezala indarra duen herria, edo izan daiteke azukre kozkorra uretan bezala desegiten ari den herria. Ez da, nik horruzten dut, gero norberak pentsatuko du. Bere ondorioak atera ditzala. Gauden, ez da? Bueno.
Gatozen oin pixkat gure herria edo guk Euskal Herrian, herria nola ulertzen dugun. Badugu berezitasun bat hizkuntzari begiratuta, eta da gurean herria hitzak berdin balio duela lurraldea iristeko eta jendea iristeko. Beste hizkuntzetan land, landa, eta folk jendea, Nabaritze zaio Brightonen egontzala zetan ingelesa ikasten, Bai, folk hori gaina zan, folk, bai, oso Britania erratera zaizu. Bueno, gutzako ez daude bi hitzoiek, dena bat da, alegia ez da, ezin da pentsatu herria lurralderik gabe, eta ezin da pentsatu lurraldea horri dagokion jendeari gabe, ez da? Bueno, hori, seguro asko ez dugu askotan pentsatu, baina hori konstruzio kultural bat da. Ben herriak ez dauka zeak. Eta seguro asko ikusita hori gentilarotik datorkigun ezaugarri bat izango da, ez da? Bueno, hanka bat gentilaroan dugu oraindik gauza batzuetan, eta nik uste hau dela hoietako bat, ez da? Beste tokietan begiratzen baldin baduzu, ez dago hemen ainako edo hemen bezalako lotura hori herria eta lurraldearen artean, ez da? Afrikan esate bateako, Afrika guztia ez dakit, baina ni ibili naizen mendebaldeko Afrika inguru horretan, bastakit bolikostan esate bateako, 50 ez da zenbat etnia dira, eta astezea pixka bat haien historia irakurtzen, eta gaur bizidan tokian gehienez, aspaldienez bizidanak daramazki 500 urte hor. Beste batzuk 300, besteak 200, eta da, etengabeko joan etorri bat. Hori da, haien testu ingurua. Zuri, ikusten dituzuan bere tradizioekin, bere dantzakin, bere zein, zizu burutik ane pasatzen, hain sustraitze harina izatea, ez da? Bueno, bai, herria bai, kultura badu, herriaren sustraiak, baina lurrarekiko lotura hori ez dago. Beste toki batzuetan, hemen bezala, ez da? Eta esaten dudan bezala, hori badirudi gentilaroko ezaugarria dela, zeren gentilaroan sortzen da lehen aldiz, komentatu genuen, jendea eta lurraren arteko lotura hori, jendearen sustraitze hori leku batean, ez da. Hor dauzkagu trikuharriak, eta badakigu trikuharrian lurperatuta dauden horiek dirala lurraldeko muga zainak. Haien indarrak zaintzen ditu mugak, eta eragozten ditu, horregatik trikuharriak mugarri dira, gaur egun oraindik toki askotan, gure herrian, mugarri funtzioa betetzen dute trikuharriek, eta bueno, beste, ez dakitu, noizbait aitatu gendun Inglaterrako historian, nola normandoen inbasioen garaian eta nola normandoek ezin zuten Inglaterra inbaditu, da leyenda historikoa. Norbait konturatu zan arte, aurreko erregearen ezurrak antxe zeudela lurperatuta, eta ezurraiek antzeuden artean arek esantzula inorketzula Inglaterra inbaditu, eta orduan jontzien izkutun eta ezurrak atea zituzten trikuharritik eta ordun sartu ahal izan ziren, ez da? Bueno, hau, gentilaroko badirudi, zatik zantzu asko daude sentidu horretan, gure herri izan hitzaren esanai bikoitz hori hortikan ote datorren, ez da? Izan eta egon, ez? Izan horretan, ui. Ederra esan, ni zerbaitola eta juzkoa esan nahiean. Okurritxure. Entzun egingo zen. Beste egun bateako. Egon komentatu gendun, go hori, gogoaren, egon berez euskeraz dala, gaur erabiltzen duen sentidua ez, baizik eta pentsatzearena. Ematen du. Denak ematen dugu asko. Beti tentu zibili behar da, gauzak kontuz esan behar dira. Bueno, txuletari pixka behidatuta. Afrikari buruzari ginela, aprobetxatu behar dugu, ez dakit ondo ikusten zaion, baina oso kamisa, ez alkandora, aproposa ekarri dugu, motibo afrikarrekin. Eta zuela pentsau kasualitatea denik. Elegante. Eta musukoa. Eta musiko. Musukoa oial berdinarekin egindakoa.
Ojo, kuidau, Juan Ignacio Artxogarekin. Hango sastrek Merkel lan itxegu eta joaten naizen ero alkandora gordo itxeko aprobetxatzen. Eta bide batez entzuten ari garena da Einaute Lorrietaren Non dago nire herria abestia. Non dago nire herria, esperantzaren tentsio. Bueno, askotan esaten dugun bezala, pues, hanka bat gentilaroan dugu, eta bestea, Indo-Europar testu inguru modernoan, ez da, mundu osoan zer nagusitu den testu inguru horretan. Eta, uste, komentatu genuela, Indo-Europar kulturan herria azkenian dela ustiagarri bat. Baserrian behiak bezala. Horrek ez dauka kontzientzirik, ez dauka bertuterik, ez dauka ezer, da ustiagarri bat, ez zaio begiratzen. Gizarte batean, gizarte Indo-Europarrean daude hiru maila, agintearen maila, esan gendun, agintaritza erdi jakintxu, erdi magiko dan hori, beraz, indar magikoa duena, jainkoen gandik datorkiona. Gero, bortizkeriaren profesionalak, aurrekoen mesedetan, eta, bueno, pues, ezarritako ordena mantentzen dutenak, eta gero dago, herria. Eta herria da, ustiagarri bat azkenian lan egiten duena, eta ari zergak eta teatzeko. Orduan, herriak Indo-Europar zean, ez dauka, nik herria baino, kasik nahiago dut populua esatea, pixka bat bereizteko. Ez diralako gauza bera. Tradizio bakoitzetik datorren eredua oso diferentea da bata bestetik, eta gustatzen zait diferente dien gauzei, izen diferente. Hobetu ulertzeko ere. Ez nahasteko. Zehaztasuna. Orduan, herri horren zeak, herria eta populoren arteko diferentzie, komentatu genuen, ez da? Herria da, eskoldarra, eta traidorea, eta eskasa, moralki, eta zehazta, horregatikan, behar ditu apaisak gidatzeko, behar ditu hartzainak gidatzeko, behar ditu heroiak salbatzeko, oidana, Indo-Europar kulturatik datorkigun zea da, ez da? Eta gentilaroan berriz daukagu herri bat, ikaragarri zuzena, ikaragarri zorrotza, beti ekimenaren jabe dena, hori gero atorriko gai hortara oso politia dalako. Beti ekimenaren, beti badakiena zer egin behar duen, inorre etorri gabe ari erakustea, zer egin behar den momentu bakoitzean. Horregatik, herria eta populuan ikustet bereizi egin behar dila. Ez da, populua ulertzeko, ez, filmetan eta ikusten dugu, ez da, filmetan batzutan, ez dakit, agintariren bat, edo alako zea bat dago nian da, itzeiten dio herriari, pulpitotik bezala, eta orduan herriak, Ameriketa, westernetan da oso ondo ikusten da, nola dagoen enlatatuta, jendeak baiezkoa adirazten esaten dionakin, eta gero besteak, eta batzui alde eta bestei kontra, herria masa bat bezala, danak batera erreakzionatzen dutena, eta nortasunik gabea nola baita, hartzaiak, hartalde bestea ematen duna bezala, ezta? Bueno, hori da pixka bat irudia, Indo-Europar herriarena. Eta, gero, beste herria, kontrastea bezala, gentilaroko herria esaten genduna, ekimenaren jabe dena, ezta? Hor, oso polita da, eta nik uste gutxitan pentsatzela horri buruz, hemengo erlijioa aztertzen duzunean, hemengo erlijio katolikoa, ez gaurkoa, moain dela 100 urtekoa, zatik pixkana, irrista hortan goaz, populu bihurtzen geotak. Baina, aztertzen baldin baduzu, baserrietako, eta euskal mitologia bildu zen inguru horietako erlijiosotasuna da eregiaz betetako dago, ez da? Hor badago herri bat ekimenerako ohitura daukena, eta orduan etortze zaio erlijio kristau erromakoa, Indo-Europarra, helburu bezala duena apaizak agintzen dula, eta handanok isilik apaizak ze esaten duen entzutea, eta geo kalea, hori da eredua, apaizak gehiago daki, jainkoan gandik hurbilago dago, eta arek esplikatuko dizuen zer egin behar dezuen, ez da? Eta orduan iristen gehonea, eta topatzen ditugu kofradiak. Zer dira kofradiak? Kofradiak dira
ekimenaren jabe izaten ohituta dagon herri baten, ja, sartzen dutenien beste testu inguru hortan, hasten da beti inglauak montatzen. Hartzen du bere santua, hartzen du berezea, bialtzen du bere santua etxe dirua biltzeko, eta organizatua dago. Korpus bat organizatua horren barruan. Horren ja gailurra da, apaizari esaten diotenian, noiz joan behar duen konjuru egitea eta noa. Hori da. Eregia baino totala. Bai, totala. Nun ikusi da, herriak esatea apaizari zer egin behar duen da, nun eta nola. Olako gauzez beteta dago. Ni beti esaten den, Euskal Paganismoaren azterketarako iturrik onena, Euskal kristautasun zaharra. Gaurko aia ez, ikusten gaurko aia, mundu osokoa bezala dela, ez da, edo. Baina hor daude, batez ere ekimenaren aldetik hor ikusten da, ekimenarekin ohituta dagoen herri bat, ezin da geldik egon. Ordon, txateo, bale, hau da testu inguru berria, menderatzen duena, hau da, honi hobeitu bertzaio eta hoi dana, bale, hemen barrun sartzen gea, baina hor barrun egiten dugu, gure araberako kontuak antolatu, ez da? Bai, autokudeak eta ez da? Bai. Orduan, Nei nintzen pentsatzen, zando herria eta popula eta western pelikulak eta nei etorri zait burua nik zuzenen ez dut inoiz ikusi, baina Aita Santu ateatzeanen Vatikanon balkoia eta San Pietro plazan gainezka, oain ez da gertatuko COVID-an gatik, baina lehen gainezka zeola eta telebistan eta irudik eta inoiz ez da ulertzen beran daon jende talde horrek zesateun, baina ateatzea Aita Santua eta denak hoy día irudi Indoeuropa, transmisio magiko. Baina Michael Jacksonen kontzertutan ere pasatzen zen. Agian hori ere tradizio Indoeuroparra da. Maiestatea, hori maius hori, erro hori, errotikan, a ber, Indoeuroparrek bakizu danak hizkuntz bat diala edo, zer, Maharaja, hori da maiestatea ematen duna, eta raja da errege, da bi errege maiestatea, holako zeo. Bilak dira, erregetzari eta erregetzaren magikotasunari eta jainkoarekiko lotura zuzen horri. Nei txikitan etxen esateziaten, igual, lasai sofan botatan honen, ez errin gabe, eta igual gurasok etortzen zian, eta esate ziaten, zu uste zuzeala, Maharaja? Bai. Eta ni, bai, eta... Etxe ontako erregina zila, ni ez naiz. Bueno, horretan segitzeko, eta ez zait mitifikatzen, bate gustatzen, hortun, zirila pixkate sartuko dugu, ezta? Normalian gauza guztik izaten dute aurkia eta ifrentzua, ezta? Eta gure gentilaroko herri zorrotz eta moralki oso exigente horrek badu, agian guretzat gaur egungo ikuspegitik hain gustoko ez diren beste alderdi batzuk, ezta? Alde batetik itogarri xamarra gerta daiteke. Eta hor, Indoeuroparren eskaintza komertziala hain arrakastatzu baldin bada, da besteak beste aurreko testu inguru zorrotz eta itogarri horren aurrean izengabetasun eta anonimotasun zoragarri bat eskaintzen diola jendeari. Hori pentsatzet gai hori nik ustet filmetan, zeatan nahikoa jorratu dela, ez da? Herri txikiko giro itogarri hori, danan begitan, danan ahotan, eta papatean etortzezea irira iritsi, han galduzea, inor ez dizu begiratzen. Eta horrekin lotuta, nik ustet inoiz ez dela aztertu, baina, eta gainea, maitenak bagik gustoko gaia duela, korrelazio interesgarri bat ageri da sorgine iza eta gentilaroaren artean. Zifratan nik ez dut gehiago ikertu, baina gainetik begiratuta nahiko nabarmena da. Europa Atlantikoan askoz ere larriagoa dela sorgine izarekin lotutako
ondorio guztiak Europa Mediterranean baino. Eta nik ez dakit zenbateraino, noski hoi multifaktoriala da, ezta? Gauza asko sartuko ziren tartean, baino auzoko itxitasun elkar markatze, markajea baino futboleko, elkar markatzea eta kultura horrek zenbateraino ezote duen eragine izan, sorgine izan larriagotzen, eta ondorioak gogortzen. Nik uste, ikertu nahi duenarentzat izan daitekela... Ari politxa da, tiraka hasteko, bai? Interesgarria, bai. Hori, eta, kontatu gabe, baita ere, zorrostasun edo gehiagizko zorrostasun honen beste adibide bat izan daitekela, askotan esaten dugu, ni, gu, izatea nola ez dan norberarena, baizik eta lekuarena, edo taldearena, eta horrek ere badu bere diferentzua. Eta da, euskal mitologian askotan azaltzen da. Halako batek hau egintzun, eta geroztik etxe hortan beti izan da eririk edo makirik edo maldizioak taldeari joate zaizkio eta betirako geratzen dira. Hor, esaera aspaldikoa da, umeek ez dutela gurasoen akatsengatik ordaindu behar. Hori berritasun bat da, gentilaroan umeek gurasoen akatsengatik ordaintzen dute. Izatea ez dalako umearena, ez dago izate bereizia. Ez da, kolektiboa da. Taldea da. Etxe horrek ez dakit zein zuten noizbait eta hor txekatze zaio betirako, ez da, dena ez da ona. Politia da, esan nahi dut, azterketan izan behar duzu neutralitate pixka bat eta saietu ez mitifikatzen, zatik hori da bide bakarrak gero gauza onai eutxi, eta gauza txarrek baztertzen saietzeko, ezta? Bai, argilunak besarkatu azkenean. Bai. Horregatik. Denak dituztelako, eta horregatik da... Eta horregatik izena du Juan Ignacio Ochoa tarteak ilunak argitzen. Ni bukatuko nuke azken gogoeta bat plazaratuz. Hau ja, ziri mailakoa izan daiteke. Ez da giba, niri bida dago. Nik uste oso interesgarria dela. Ekimena, lehen esan dugu, ekimenen gaiari helduko geniola, ez da? Nik uste gertaleiguken gauzarik txarrena dela ekimena galtzea. Edo gertatzen ari zaigun gauzarik txarrena dela ekimena galtzea. Eta gure bi hanka horietako bat, Indo-Europar kulturaren lokazti horretan gerota berago goaz. Pixkana, Indo-Europar kulturan sartzen garenean, egiten dugu nahi gabe, herritik populurako bide horretan sartzen gara, ez da? Eta ez guk nahi dugulako, edo ondo iruditzen zaigulako, besterik gabe, jokurako zelaia aldatu egiten digute. Zu auzoan bizi baldin bazea, dela 200 urteko bat bezala, hori da zure kontrolpean dagoen eremu bat, hor dauden problemak ezagutzen dituzu, eta hor zer egin behar den, zuk badakizu inork ezer esan gabe, ezta? Pasatzen zenean ja beste kultura batera, nola esango genduko, ulertzeko moduan, ezta? Gu gaur arduratzen gara, oso arduratuta gaude, Palestinakin, Saharakin, Chiapasekin, Venezuelakin, alegia, ezer egin ez dezakegun kontuekin. Eta hori da ekimenaren galgarria. Pasatzen gea, gauzak egitetik, gauzak eskatzera. Zeren, bizik sortu diguten errealitate virtual horretan, ia ezer ez dago gure eskumenean. Eta orduan, egia da, batzuetan hori objektiboa da, erabat. Baina, horrek beste aldetik inertzia bat ere sortzen du.
inertzia bat sartzen du. Eta gure esku dauden gauzak ere, gero eta joera handigoa daukagu, gure esku hartu beharren norbaiti eskatzeko. Edo exigitzeko, malaustiekin da admirazio askokin, baina, hoxe, bakigu ze pasatzen den. Gure esku dagoenak, kudea dezakegu, nahi duguna egin dezakegu. Eta gure esku ez dagoen gauzetan ezer gutxi egin dezakegu, manifa eta pankarta ateratzeaz aparte. Eta nik ustat pasageala bide horretan, ekimena osoki izatetik, ekimena benetan, bastakit, motxilan aztuta, ustera, eta ekimena besteen eskutan erabat ustera, eta pasageala ja eskatzearen dialektikara. Bai, erabat ados nago. Baita beharreztanean ere. Askotan beste erremediorik ez dagolako. Baina honek badu lotura ere botere pertsonalarekin, hau da, amore eman diogulako, guk benetan dugun botereari, ez? Hori da. Eta pentsatzen dugu beti ere kanpotik gurera etorriko dela, eta kaso horrela guk zeo zer egiteko aukera izango dugula, eta ez da inungo kasutan horrela izaten, beti ere aldaketa sakonak eta benetazkoak barrutik kanpora izan direlako. Beti gaude, lanaren esfera horretatik atera gara, eta gaude poderearen esferan eta eskatzearen esferan, eta gure eskuan ezer ezpalego bezala. Eta ez sortzearen esferan, bai, sortzaileagoa izan behar. Uste oso gogo eta interesantea da. Norbeak egiteko, ikusteko nondik gatozen, nora iristen ari garen, eta agian maila batzutan benipin atzera, eta gauz honoiek ekimenaren arloko ekimena, hitza bera esaten. Errekuperatzeko aleginen bat egiteko, edo gogoetaren bat egiteko besterik ez bada. Usna aurketa honekin, agur esan behar diogu Juan Ignacio Artxoagari, ze gure edukiekin jarraitu behar dugu, humorera joko dugu, baino... Humoreare boteretsua delako. Bai, humore oso boteretsua delako, baino bitartean zuek jarraitu Keu Agirretxearen Inozaren herria entzuten. Eguzkiak begiratzean egin ninduen beltzaran, munduaren indiferentziak bilakatu inoreza. Begiran azazu, zalatu ezazu, oiu egin du. Dezertuan berbeka dina, balio dut. Balen bezala, urrez pasala, olio beltza, tristura iluna, Kalashnikova, Beguzioria, Kasko azola, kolore biria, balen metala, urrez bazala, olio beltza, tristura iluna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea.
Eta hemen gara berriro plan bat proposatzeko asmoarekin. Eta sekulako plana da. Ikasteko plana da, edo agian desikasteko. Desikasteko eta hazteko. Eta hazteko. Nola izena du plan honek? Adimen emozionala hezkuntzan. Adimen emozionala hezkuntzan formakuntza proposatu digute Edukandola emozionetik. Gure lankide eta kolaboratzaile den Dona Apeianiz Nietok kudeatzen du formakuntza hau, eta 5. urtez antolatu dute. Baina aurten, aurreko urteko arrakastaren ondorioz, aurten ere berriro errepikatuko dute online formatuan, izango dira... ez emozionatu. Barkatu. Izango dira 1 ordu online, eta egongo dira formakuntzak tutoretza eta online klase bidez, baina ere eskainiko dizkiguten materialak, eta hor denetarik egongo da, dokumentuak, artikuluak, bideoak, liburuak, bibliografia orokorra, denetaik eskuratuko dituzu apuntatzen bazara, eta eman izena ze, agian lekuri gabe geldituko ze bestela. Egia da, eta egun hauetan aipatu dugu. Bereziki guraso ezitzaile begirale edo ez dakit terapeutentzat da interesgarria, baino guk uste dugu mundu guztiarentzat dela oso baliagarria. Ze azken finean helburua esan bezala da haur eta neraben bidelagun emozionala izatea, eta nork ez du inguruan haur edo neraberen bat. Eta bat baino gehiago. Eta ez gainera bakarrik beraien bidelagun izateko, baizik eta honek lagunduko digulako, lehen esan dugu bezala, ikasteko, desikasteko, hazteko, ezteko, denetarik egiteko, balioko digu, ze gure emozioen kudeaketa eta edozein egoeratan emozioak identifikatu, eta guzti hori ikasten, desikasten eta dena delakoa egiten ere ikasiko dugu formakuntza honetan. Eta nola matrikulatu gaitezke edo nola da prozesua? Sartu irubebikoitza.edukandolaemozion.com elbidean, .com, esan dut, baina ez .com da. Orain ez aldatu. Txatean jarriko dut. Amarkadetan, egituratutako .com. Txatean jarriko dut, goiuri nastu bat egituzte. Oida, ez da, irubebikoitza.edukandolaemozion.com elbidean sartu, eta hortxe daukazu informazioa izena emateko, edo bestela informazio gehiago nahi balin baduzuen, naizetan ikuste dut guk oso ondo azaldu dugula. Sartu sare sozialetan eta begiratu abildua Edukandola emozion kontuak, eta hortxe eukiko duzu mezu pribatu bat bidaltzeko aukera, edo info abildua edukandolaemozion.com elbidera email bat bidaltzen baduzue, ziur oso jatorki erantzungo dizuetela. Faster than a roller coaster, love like yours will surely come my way. Hey, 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 love like yours will. Esan bezala, adimen emozionala hezkuntzan. Online formakuntza Edukandola emozionen eskutik. Keep calm and bigarren kafea. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Inspirazioa existitzen da bai, bino lanean arrautu bertzaitu. Pablo Picasso. I'm gonna fix this world today because I know what's missing. Then he wrote his Laudoriorik handiena edo lausengatzeko modurik zintzoena imitazioa dela erraten dute.
Eta naiz eta disiplina artistikoen barrenean musikariak beren sormenagatik errespetatuak izan, gremio honek bereziki kopia edo plagioarekin lotutako salaketa haunitz bizitu ditu. With just 100 pounds of clay, he made my life worth living. Izan ere, disketxe handiek beren baliabide guziak lanean jartzen dituzte mundu osoko abestien arteko antzekotasunak arrautzeko, ordain sari handien eizan. For the arms that are holding me tight, and he did it all with just Egileen eskubideen inguruko borroka eguneroko ogia da musikaren industrian. Plagioa dela, abestien okerreko erabilera, kantuen jabetzak edo lapurretak, kontratuak, esklusibotasuna, ameka izan dire egile eskubideen defentsan aguzitegietan bukatu duten musikariak. should do to make a living dream like you. He wrote Jakina egile eskubideen borroka hoietako haunitz, zigor ekonomiko handiekin bukatu izan dire, edo kasu batzuetan abestiak edo albumak debekatzea ere ekarri dute. Gaurko saioan auzitegietan barrena ibiliko gara, bertan gertatutakoak kontatzeko. Jada entzun gai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Ti guardo ed è come la prima volta. Che cosa sei? Che cosa sei? Che cosa sei? Non vorrei parlare, Cosa sei? ma tu sei la frase d'amore cominciata e mai finita. Non cambi mai, non cambi mai, non cambi mai. Tu sei il mio ieri, il mio oggi, Proprio mai. e il mio sempre, inquietudine. Adesso ormai ci puoi provare. Ez dakizuen, baina emakumeak ikusentzunezko sektore Espainiarrean 2020ko txostena plazaratu du ZIMak. ZIMa da estatuko emakume zinegileen eta ikusentzunezkoen elkartea. Bueno, datu batzuak plazaratu ditu, eta esan behar dugu 2020an zinemagintzan eta ikusentzunezkoan lanean aritu diren profesionalen artean, emakumezkoak izan direla 133, hau da, 10-tik 3,3 emakumeak izan dira, aldiz gizonak 167 izan direlarik, beraz, horrek esan nahi du esparru maskulinizatua dela oraindik. Parole, parole. Ascoltami, Parole, parole, parole. ti prego, Parole, parole, parole. io ti giuro. Parole, parole. Eta funtzioen arabera portzentaiak aldatu egiten dira. Adibidez, ekoizpenean, 132 emakumezkoak dira. Gidoian, adibidez gidoiak sortzeko orduan, 119. Wow. Jakina, honek zer esan nahi du? Gidoilariak emakumeak ez diren heinean, beti ere gizonezkoen ikuspuntuetatik sortutako historiak izango ditugula, eta beti ere emakumeak irudikatuko dira maskulinizazio, ez, horretatik. Hau da arazoaren erroa. Emakume gidoilariak ez balin badaude, ez da emakumeen errealitatea kontatzen, beraz emakume gutxiago daude, paper gutxiago idazten dituzte, ze hori ere aztertua izan da, eta erakutsia izan da, gizonezkoek emakumezkoentzako paper gutxiago idazten dituztela. Eta idatzitakoak gainera oso estereotipatuak dira. Horixe da, beraz, 119 izatea, soilik, gidoilarien artean, soilik 119 izatea, horrek segulako arazoa dagoela erakusten du. Eta gainera, kuriosoa ez da, baino atentzioa deitzen du, ze
bortxaketa asko ematen dira telesai askoetan, baita zinemagintzan ere. Badago horrez, emakumeen kontrako indarkeria bat, normaltzat hartzen duguna ere ikusentzunezkoan, ezta? Eta komentatzen zuten, elementu narratibo bat bihurtu dela. Gaur egun, adibidez, Sky Rojo, El Inocente, Alba eta Parot telesaiak ditugun moduan, beste askok ere, Game of Thrones edo Euskalo zenbatek, bortxaketak erakusten dituzte. Honek zer esan nahi du, sozializazio horretan, gizarteretze horretan, gure kontrako indarkeria presentzia altuegia duela, eta nola kudeatzen den indarkeria hori ere, ez gaitu toke honean uzten. Hau da, ez du pedagogia, benetako pedagogiarik egiten, eta beti ere, gizonen ikuspuntu eta begiradatik da. Nik Alba eta Parot ez ditut ikusi, baina badakit Sky Rojo eta El Inocenten prostituzioaren gaia jorratzen dela, eta, ez dugu esango gaizki dagoenik, realitate hori plazaratzeak, baina oso garrantzitsua da nola irudikatzen duzun errealitate hori, ze bai, prostituzioa existitzen da, eta asko gainera, eta gure inguruan, eta uste duguna, baina askoz gehiago, baina oso garrantzitsua da nola irudikatzen den hori, nola irudikatzen diren sexu lanetara derrigortuta dauden emakumeak, baina baita prostituzio horrengatik ordaintzen duten gizonak, eta askotan hor egoten da arazoa ze justifikatu egiten da, serie askotan. Bai, horrela izaten da. Beraz, badago indarkeria sistematikoki, egiten den horretan, baita baditugu gure irudipen kolektibo horretan sortzen diren historiak, narratibak, eta, bermatzen dutenak, hori horrela jarraitzea, eta gazteek ere hortik edaten dute, gazte gizonek eta gazte emakumeek, eta ez binarioek ere, baino hortik jasotzen dugu ere, gero, biharrari begira, guretzat sexu harremanak zuko ondo esan duzun moduan, sexu harreman eta afektiboak ere nolakoak izan behar duten. Jarraitzen dugu funtzioi begira, adibidez, efektu berezietan 26% emakumeak izaten dira, laurdena. Argazki zuzendaritzan 15%. Eta zuzendaritzan 10-etik 2 ez dira, 19% baitira, emakumeak. Hoxe. Eta gero horrela ikusten dugu adibidez, hauek Zimaren datuak dira, Espainiako datuak dira, baina aurten, eta hemen Oskarrak komentatu genituen, ikusi dugu, aurten, 2021 urtean, emakume batek zuzendari honenaren sarioa jaso du, eta bigarren emakumea da. Oskar sarien historian sari hori jasotzen duena, eta ez dakit zenbat urte dituen Oskar sariak zenbat urte dituzten, baina soilik 2 izan dira, 2021 urtean. Bai, nik uste dut, aurrera egite bide horretan, sinistarazi nahi digutela, gauzak benetan, paredekidetasun hori lortu izan dugula. Ez da egia, eta zenbakiek denak diote. Bestea beste baita, nola makillaian adibidez, ilapaintze lanetan edo jantzitegian, horretan bai. Zergatik, ulertzen dugulako feminizatua behar duela izan, akaso alor hori, eta hor bai, 75% eta 88% artean emakumeak izan ohi dira. Eta hori askotan ikusten dugu, batzuetan badaude jartzen dituzte diru laguntzetarako baldintza batzuk. Pelikula hau egiteko lantaldearen 50% gutxienez, emakumezkoa izan behar da. Baina, gero begiratzen hasten zara, emakumezko horiek ze postutan dauden, eta klaro, horrek ere ez da zilegi. Zuk esatea, bai, nik nire pelikula honen lantaldean emakume mordoa dago, bai, denak ilapaintze lanetan edo jantzitegia egiten. Edo zuzendaritza orde batean, hau da, beti berago, ez dira ez tontorrean egoten, ez? Jerarkia horretan. Eta baldakizue ze kostu eukitzen duten, bataz beste behintzet, emakumeen filme batek edo gizon baten filme batek ze alde egon daiteken adibidez? Ideiarik ez. Jakintza zuela emakumeek zuzendatuko filmeak prezio erditan saltzen direna.
Hau da, 150 gutxiago balio esan nahi dut kostuen aldetik gutxiago gastatzen da, ez? Beraz, horregatik oso beharrezkoak izaten dira diru laguntzak, emakumeen ikusentzunezko proiektuak aurrera eramateko garaian. Zergatik normalean dirua beti ere inbertsioa gizonen proiektuetan egiten delako, eta aldiz emakumeen kasuetan naiz eta erdi prezioan egiten ditugun lanak, hala ere ez daukagu nahi eta merezi dugun partaidetza. Never seen you shine so bright. Did it do? I've never seen so many. Telebistek ere ez dute asko laguntzen. Ez? Ez dute laguntzen. Sorpresa. Harrapatu zaitu Amaia badakit. Bai. 10 filmeetatik ez dira 3etara iristen emakumeek egindakoen artean, emisioan. 10etik 3 ez dira. Bakarrik dira emakumeenako beto esan da. A3 Mediak adibidez, bat ere ez zuen bota 2020an eta Telecinco Zinemak adibidez, bat urte oso batean, bai. 375 bat bota zuen. Egunetan 24 ordu egun bakoitzean. Bai. Eta bi zorionak, 3 orduko pelikula bat agian, Hemendik zorionak, Mediaseti, gure bertik, emakume baten pelikula jartzeagatik eskerrik asko. Urte batean. Urtea azkenen azkar pasatzen da, eta no sé. Eta beti ditugu konpromezuak, eta enaiz iritz, hainbeste gauzetan gaude sartuta, en fin. Baino kuriosoa badakizu zer den, erdi prezioan saltzen ditugula gure sorkuntzak. Zuzendaritzapean ere, hortik, 10etik 2 ere ez geha iristen, 19% bakarrik betetzen dugulako. Baino errekonozimenduei begira, nazionalak eta nazioartekoei begira, emakumeek gutxiago sortzeko aukera izaten badugu ere, sari gehiago eramaten ditugu gizonekin alderatuta. Hau da, ikusentzunezkoan lan egiten duten 10 emakumeetatik, 3,1ek eramaten dute sari bat. Aldiz gizonezkoei begira, 10etatik, 10 lanetatik, 1,5ek eramaten du rekonozimendu bat. Beraz, emakumeek eren bateko iztuarren gizonezkoek baino 2 aldiz gehiago dira sarituak. Bira, nik hemendik 2 hausnarketa ateratzen ditut. Azkeneko rekonozimenduanen inguruan. Bat, emakumeak gai gara gauzak egiteko eta ondo egiteko. Wow, sorpresa. Ara, norbaitek ez bazekin, abisatzen dizuegu. Bagenekin gauzak egiten lehendik ere, eta orain, hasi gara, poliki guzten diguten inean egiten. Publikoa gure egiten ez da. Eta 2, ikusi berko litzake ere, sari hoien emate hori edo aintzatespen hori den benetan emakume horri rekonozimendua eman nahi zioten, edo pixkat purple washing, hola, bira, emango diogu emakumari, en plan, emakumeen alde, ezakize, baina gero sari hoien filosofia eta partaidetza eta hori dena, ikertu berko litzake. Bina, alere emakume batek saria jasotzen badu, ni beti pozik egon naiz, eta gehoz eta gehiago baldin badia, hobeto. Hori da, eta batez ere saria ez dana eta eskubidea dana da ogibide bat edukitzea eta ogibide horretatik merezitako dirua jasotzea. Beraz, gure tokietatik mesedez alde egin. Eta guk aurrera jarraituko dugu eta umoreri helduko diogu, ze hemen ere badaude aurreiritziak eta aizue, umorea emakumeon gauza ere bada. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, hau giroa pixkat berotzeko. Favore bat eskatu behar dizuet. Epe. Bota. Kontatuko diazute txiste bat. Vale. Venga. Ai ama.
Hala, bikote bat, eta batek esaten dio besteari. Ez nauzu laztandu aspaldian. Eta besteak erantzuten dio. Kilima aldaketaren ondorioak. Iker Lauroaren txiste bada, bueno, hitz jolasa esan da, eta hain dia, ez dakit, absurdoak. Bai, hori ere egia da. Vale. Horrek egiten duela txistearen berezitasuna. Eta beste bat dut, Ikerrena baita, baino argazkiarekin. Streamingen jartzen uzteia zue? Bai. Jarri. Bale, jarriko dut eta... Ikerrenak izaten dira. Eta azalduko dut, Azitz jolasa. Nola jo zenuen larrua? Kondoiarekin edo gabe? Kim Jo-nun eta Kim Jo-nunen argazki bat. Parre zaizate horrek esan nahi duguna ediala. Bueno, venga, Maitena, a ber, hobetzen dezu. Bai, baina parre zaizea, Bai. Ea ba, motza, bado hor, kartzelara iritsi berria den batek galdetzen dio beste bati. Eta zu, zergatik zaude hemen? Ta besteak erantzutio. Jo, ez didatelako ateratzen uzten? Bueno, venga, fai. Topera gaude. Vale, gustatu zaizkit, eskerrik asko. Zuk ez zu kontatu da? Ez, nik ez. Zenik humorearen inguruan hitzengo dizuet. Horregatik eskatu dizuet txistea kontatzeko. Bueno, badakigun bezala humorea oso garrantzitsua da. Zenbatetan entzun dezue nik harreman batean bilatzen dudana humorea da. Barre eragiten didan pertsona bat. Baina ber, benetan badakigu identifikatzen gure ingurukoen humorea eta zerk eragiten duen gure algara? Nien nago oso ziur. Orduan, hasi naiz pixka bat ikertzen honen inguruan. Iker Lauroak bezala. Oi. Ikertzen. Ala. A ber, eta zer dio zure... Azte humore jaialdia. Bai. Bueno. Zure okerketa lanak. John Gottman psikologoa da. Orduan, berak diona, seguruna nik esaten detena, baina serioagoa behintzat izango da. Venga, ez esaten duen. Bueno, eta berak dioenez, bera gai da, bi pertsonen arteko elkarrizketa batzuk entzun da, bikote horrek, bi pertsona hauek, bikote harreman sentimental, afektiboa euki behar dute, sexuala eta dena. Bikote horrek 6 urtetan elkarrekin jarraituko duen, jakiteko gai da. Eta baina nola? Beira. Bikotei eskatzen die beraien arteko arazoen inguruan hitz egiteko. Ez dakit. Jo, eske komuna beti garbitzen den nik, eta baina nik beti egiten dut plantxa, adibidez, ez? Eztabaida horietan umorea erabiltzen bazuten, harreman osasuntxoagoa izateko aukera gehiago zituzten bikote hauek. Bai, baina iraungitza da erekin, 6 urte. Ez, hemendikan 6 urtetara, claro, 6 urtetan zure umorea alda daiteke, eta, claro, a ber, dena ez da betirako. Ez. Eta, bueno, eta hau ez da bere arropuzkeria esaten duena, nik crack bat naiz, eta nik jakin dezakit bi pertsona hauek elkarrekin diren, edo ez. Hainbat ikerketek frogatu dute, bi pertsona ezagun, lagun, ez ezagun, bi pertsona, gertukoagoak eta elkartuago sentitzen direla, ekintza edo egoera divertigarri bat elkarrekin bizitzen badute. Hau da, zuk aldezu zertaz ez ezagutu pertsona bat, baina erori eta barre algara bat eragiten badiozu, seguruna ja gertuagokoak sentituko zarete. Adibidez, Ana Sierra ere psikologoa da, eta beraren ekarketak esaten duenez, orgasmoa eta barre algara erantzun antzekoak dira. Askatzerakoan biak burmuineko alde emozionalera doaz, eta estimulau positiboa da.
tentsioaz gain endorfinak, oxitozina, dopamina eta serotonina ere askatzen dira, eta estimulu hori bi kasuetan dira marko atseginean ulertzen ditugun nahi eta motivazio estimuluak. Tentsioa eta irrika, adibidez, sentitzen ditugu biak askatzen ditugunean. Orduan, normala da, algara konpartitzen duzun pertsona batekin, hainbesteko gertutasuna sentitzea. Ser un payaso. Baina, bueno, sexual alde batera utziko dugu, behingoz. Eta humorarekin jarraituz, beti aigara, ez? Txiste honak, txiste txarrak, adibidez, leheno bezala. Pertsona hau super divertigarria iruditzen zait, humore azkarra du, humore simplea dauka. Baina ontaz egeanean zertaz egea, zenik ez dakit zer den txiste txarra. Txiste txarrekin algara asko iten, orduan ona da. Orduan ona da. Haitu nahiz irakurtzen pixka bat, eta Psychology Todayen artikulo batek Rod Martin psikologak gidatutako taldeak egindako ikerketa baten ondorioak azaltzen zituen. Eta ikerketaren aztargaia, humorea da. Bakoitzak zergatik egiten duen barre, edo zer divertitzen gaituen, edo zer iruditzen zaigun txiste ona, txiste txarra. Eta horrela bereizitu 4 umore mota. 4. Vale. Eta nik azalduengo izkizuet horrela pixka bat jakin dezazuen. Humore afiliatiboa da hauetako bat, eta hau da, txiste edo anekdota barregarriak kontatzea, baina gaiak orokorrak izatea. Jendeari orokorrean divertigarriak iruditzen zaizkionak, egunerokotasunean gertatzen diren, ez dakit, gaur atera naiz kalera, etxean erabiltzen ditudan zapatillekin. Ai, despistatuta, jaja, beste gabe. Eta horrela, gure inguruko pertsonekin lotura eta giro ona sortzen da. Noski, egunerokotasuna ere alaiagoa izatea lortzen dugu umore honekin. Horren adibidez izan daiteke egun hauetan egin diren txisteak arropa lixatzari buruzkoa. Adibidez, hori da. Gure egunerokotasunean gertatzen ari den tragedia edo bidegabekeri baten aurrean, umorea erabiliz sortzen dugu giro hobea. Baina badago umore ona ez den umorea, eta hau da umore erasokorra. Eta hau da besteak humilatzen, iraintzen, gutxietxiz, lortzen dugun barre algara hori, oso erresa dena, eta honek taldean asko funtzionatzen du. Noski, honek ez du denen barre algara eragiten, baina batzuk presio sozialaren ondorioz, barre egin dezakete deserosotasun hori disimulatzeko, edo, umore momentu hori ez mozteko. Eta, klaro, bestela umore txarrean zaude. Baina ze... Honekin oso fin ibili behartzara. Deinek ezagutzen dugula horrelako umore mota, egoera mota horiek. Umorea ere batzuetan ez dena. Hori da. Edo ulertu daitekena, iraina delako, ez? Hori da. Baina, badago ere... Zego gorra den, norbaitek txiste bat egiten duenean, zure konplexu bati buruz, askotan jakin gabe, ez da? Igual pertsona batek ez daki, zuretzat, ez dakit, belarriak, zure konplexua direla, eta norbaitek egiten du txiste bat, ez dakit zeinen belarriak, bla, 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 eta txiste egiten du, eta zu sentitzea, ai ama, nire konplexua belarriak. Noski. Izaten da oso sentsazio oso txarra. Eta tentzio hor jartzen dalako, ez? Justuzuk izkutatu nahi duzun horretan, jende guztia begira. Hala da bai. Kolore txutan duari, ziprestinetan bizia emana. Baina, jarraitu. Baina, badaude hobekuntza pertsonalerako edo horrela deritzen umorea badutenak ere badaude. Eta ze garrantzitsua den norberaren buruaz barregiten jakitea. Oso. Hau da, umore mota honen funtsa. Hau ere, egunerokotasuneko gertakaritan oinarritzen da.
kasu askotan behintzat, eta estresa modu osasungarrian kudeatzeko oso baliagarria da. Eta hau, benetan, nik uste, gaur egun dakagun egoerakin oso garrantzitsua dena. Baina egia da, umore hau euki berdezula, igual autoestimaz ondo edo, seguru zaudenian. Izan ere, hau, askotan konfundu dezakegu norberaren kalterako umorearekin. Eta, hau da, umorearen gaixoani. Pobrecito mi, pobre de mi, da hau. Eta ez daka aurrekoarekin zerikusirik. Hau da, ez dakit nola esan, zuk zure biktimismoa benetan biktima zarelako egiten duzunean, eta horrela, ez dakit nola esan. Erlatibizatu egiten duzu agian, pasatzen zaizun hori? Bai, baina hori norberaren onerako den umorea erabiltzen baduzu. Ze hau, ez badezu egiten autoestima, izan duguna, autoestimarekin edo autozigortze hutsa da. Hau da, nik ingo dezbarren eretaz besteak egin ez dezaten, baina nien naiz ari nere buruaz farrez. Baizik eta defendatzen ari naiz. Ados, bai, kanpotik eraso bat jaso beharrean norberak bere burua erasotzen duenean. Hori da. Eta, Barrot Martin psikologoak ikerketa sakona egin du. Eta, gainera, galdetegi bat osatu dute hauetako zein umorerekin identifikatzen zaren jakiteko. Wow! Bai. Eta, besteek barre egiteko barregarri geratzen naiz. Edo, aprobazioa lortzeko nire ahultasunen edo okerren inguruko gauzak esaten ditut. Norbait gogoko ez dudanean umorearekin umilatzen dut. Edo, norbait konfunditu edo zerbait pasatzen bazaio, barregarri uzten dut. Horrelako aldagaiak daude. Beraz, hau, zu betetzen zoazen nenean, aterako zizu umore mota bat. Eta hori suposatzen da zure umorea izango dela. Baina, zuek uste duzu lau umore hauetan sailka dezakegula umore guztia, pertsona bakoitzaren umorea. Ez ezinezkoa da. Egunaren arabera, esan nahi dut... Eta familiaren arabera, ze umorea oso familikoa da. Etortzen dan zerbait da, ikasi egiten dugu baita umore klase bat edukitzen. Eta gure inguruan, eta adibidez, leheno esan dugun umore toksiko hori besteak humilatzen eta erabiltzen duguna, hori ere... zu azten eta ez zen zoazen enean ere ikasten duzu. Hori ez da barregarria. Eta hori agian gelditu behar da. Eta desoreso sentitu behar gara denok hau gerta ez adin. Eta esan umorea aldatzen dijoa. Orduan, ez dakit hau zezertako baliagarria izan zaizuen, nahi asko interesatu zitzaiten. Hau aurkitu nunen. Bino benetan, egin barre bizitzan. Ez? Egin barre, baina honetzako hemen garrantzitsuena, gauza oso garrantzitsuak aipatu ditugu, baina garrantzitsuena da umorea beti beratik gorakoa izan behar duela. Eta inoiz ez goitik berakoa botere harremanetaz ari gara. Eta hori da nik uste oso ondo laburbiltzen duen esaldi bat. Eta entzuten ari gara Last Love, azkeneko algara. Eta azkeneko izango da, seiak... gainean ditugu. Gaur ere joan zaigu saioa. Baina bihar, kanpotiarrak datoz, bihar Tesandonegik bere abesti kutxunen zerrenda osatuko digu, eta bihar, benga, oso ondo portatu zarete. Ez gaituzue, pixka trolatu gaituzue txatetik, baina ez beste. Beraz, bihar arima taldea izango dugu gurean. Gu bagoaz. Bihar plazerra gauduzue, lauetan, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.